1980ean jaio nintzen, Glasgow. Nire familia oso humila zen, gure aitak autobus gidari gisa egiten zuen lan. 16 urte bete nituenean, eskola utzi behar izan nuen, etxera dirua eramateko. Ikasle gisa hasi nintzen laborategi batean, baina laster lanpostu hobea topatu nuen Londresko ospitale batean. Bertan, mikroskopio elektronikoak aurkitu nituen, guztiz liuratu ninduten. Izan ere, beste mundu batzuetarako leioak bezalakoak ziren. 1944an ezkondu nintzen. Handik gutxira, alaba bat izan eta Kanadara joan ginen. Ontarioko Minbiziaren Institutuan aurkitu nuen lana. Ospitalean egon nintzen urteetan. Asko ikasi nuen mikroskopio elektronikoei buruz, eta nire ezagutzak baliagarriak ziren. Nire kontura ikasi nuen eta egitura birikoei buruzko zenbait artikulu argitaratu nituen. Izen bat lantzen hasi nintzen, eta egun batean Londresko ospitale batetik deitu zidaten. Virus arraro bat aurkitu zuten, ikusi nahi zuten baina ez zekiten nola. Beraz, metodo berri bat asmatu behar izan nuen, denbora behar izan nuen, baina lortu nuen. Sentsazio izugarria izan zen, beste inork aurretik ikusi ez zuen zerbait ikusten ari nintzen. Virus bat zen baina... Alo batez estalita zegoela zirudien, eguzki koroaren antzeko zerbait, koronavirus izena jarri genion. Eta ni, Glasgowko autobus gidari baten alaba, lehena izan nintzen hura ikusten.